Hizkuntzak pertsona egiten gaitu, euskerak herri. Horrela azaldu dugu gure agerraldian Euskal Herria Bilduren aldetik gaur euskeraren egoeraren gainean egin dugun hausnarketa plazaratzeko. Kezkatuta gaude, azken zentzuetan ikusi izan dugu euskeraren berreskurapen prozesua mantsotu eta azken 5 urteotan, 2006-2011 urte bitartean, eten egin dela hezkuntza, eta gure ustez diagnostikoa berplanteatu egin behar da, berregin behar da. Guk egin dugu diagnostiko berri bat, eta diagnostiko hori konpartitu nahi dugu alderdi politiko guztiekin, datozen egunetan beraiekin harremanetan jarriko gara diagnostiko hori konpartitzeko, diagnostiko komun baten bila ibiliko gara. Harago, euskalgintzako eragileekin ere biltzen hasiko gara, diagnostikoa konpartitzeko eta aldi berean geroari begira itun estrategiko bat adosteko. Itun estrategiko horren arabera, hizkuntza politika berriaren oinarriak jarri nahi ditugu. Hori urte amaitu baino lehenago egin nahi dugu.